Gauza bat. Hola, liburu erikitegi gala hasiko gabertzen. Nahi zutena. Gero nahi zute itxi egiten dezute eta hori zuen kontu. Iker da azteko, ez da? Gaur ere badaukagu lana ugaria, Lan horiek egiteko denbora larria. Lanak bidali dizkigu maisua zerria, ta lana baino gehiago ez dago garia. Euskerako lan hauek ez zaizkit atsegin, Netzea gustatzen zait baino ez den nahi egin. zailegia da egitea orain. Gaur ere badaukagu lana ugaria, Hau ez da deberrak eiteko denbora larria. deberrak bidali dizkigu maisu zerriak, deberra baino gehiago ez dago. Gaur ere badaukagu lana ugaria, Deberrak egiteko momentu larria. perpausa pilua ditu liburu zerria, ta lana baino gehiago ez dago garia. Deberrak hartu ditu ta sartu zakuan, hobeto egongo zira labian da zuan. Liburu eta kuaderno bota
Deberrak egiteko ez dugu denbora. Ta eskolatik irten da, liburua doa gora. Lana itia baino beto guaz orora. Liburuta hauekin egiten gera zora. Deberrak egiteko daukagu aukera. Deberrak egiteko beharko papera. Arkatza borra goma hor daugo azera. Baina guk gauza hoietako alperrak bai gera. Bera bidali lana alperkeia gora. Hortarako behar deu bastante denbora. Horren beste deberrekin zorotegia gogora. Talanak puskatzeko zorroztu aizkora. Arkatzak onak dira pintzelak iteko. Hobeto egur hori zuta botatzeko. Arkatz horre balio duain pintatzeko. Eta marrazki hoiek hegazkinak iteko. Deberrak egitia dala oso zaila. Oraintxe baguk dugu bertzotako gaia. Deberiak egitia ez da oso alaia. Gainera hemen dugu lanetako maila. Bertzotan egiteko gudenon artean. Mikel Urdurizegon bertsoa astean. Deberrak baino gehiago nahiago kalean. Lana bukatu ditunik gaur bat batean. Ramon hor dago roilua soltatzen. Hariko da denei lan asko ematen. Beti egoten dela mate erakusten. Ta gu berekin gelan burua puskatzen. Gaina nere bisilotekin fuera, men. Hasi bakarrik, Gobernariek jarri dituzte guretzat lege ederrak. Etxerako ezin dizkigute guri bidali deberrak. Ikastolan guain postuko dira langile eta alperrak. Gobernariei eman beharko dizkie guguko eskerrak. Bai, hiru lagolik kantatzea, tio, berdina. Bai, Matio. Ikasiko zu buruz, tio. Bai.
Bere kaskar alu hauekin, jendia doa aspertua, garaia iristen zaigu eta nekatu behar burua, ondo itia, gaizkitia, hor daukagu arazua, Maxugamon gauza hauetan, degu guk amorratua. Venga, berriz. Berdin jazta. Bere kaskar alu hauekin, jendia doa aspertua, garaia iristen zaigu eta nekatu behar burua, ondo itia, gaizkitia, hor daukagu arazua, Maxugamon gauza hauetan, guk degu amorratua. Gobernariek jarri dituzte guretzat lege ederrak, etxerako ezin dizkigute guri bidali deberrak. Ikastolan guain postuko dira langile eta alperrak, gobernariei eman beharko dizkiegu guk eskerrak.